Desbrozando, y sí había algún vecino desbrozando, pero Egunon a todos, ya me podéis perdonar, pero he estado hablando conmigo mismo durante 5 minutos, que no me he dado cuenta que tenía el micrófono desactivado. Cosas del directo. Barkatu idazuet danok, ze mikrofonoa deskonektatuta egon naiz. O sea que bueno, pues os voy a saludar otra vez a todos vosotras y a todos vosotros que os habéis unido hoy un día más, un saludo repetido, que no lo habéis escuchado. Egun on, danori bai, berriz ere biosfera, Urdaibaiko biosfera erreserba honetatik, eta Urdaibai Biorcenterretik, un día más desde esta reserva de la biosfera de Urdaibai, desde este rincón de la reserva que es Gautegui Arteaga, las marismas de Gautegui Arteaga, y desde donde estamos emitiendo diariamente, mañana y tarde, desde este centro que veis en imágenes, que es el Urdaibai Bird Center. Bueno, ya una vez de conectado el micrófono, otra vez, bueno, os saludo, bueno, a toda la gente que os habéis unido, ¿no? Gente desde Cataluña, desde Galicia, bueno, toda la península, de todo el estado, desde Amariña, desde Amurrio, desde, bueno, desde un montón de sitios, Zumaiatik, Donostitik, desde San Sebastián, bueno, desde Folgueroles, Aupa Pep, desde Cáceres, Santurtzi, Esparreguera, como no, me imagino que desde Allariz también estará la gente. Irundik ere, Getxotik, desde Málaga. Y bueno, y ya todo lo demás ha sido que no se me oye. Desde Beasain, desde Madrid, por supuesto, desde Barcelona, Bilbotik, Gironatik ere, Elgoibartik, Eibartik, Gernikatik, Ajangizetik, Etxebarritik, bueno, desde un montón de lugares que nos seguís todos los días. Aquí está la gente también, un abrazo para él. Y bueno, y estaba comentando pues que hoy también podemos disfrutar de un paisaje chulo, con un cielo prácticamente cubierto, como ayer, por el sur, hacia el sur, pero despejado casi casi diríamos que por el norte. Luego nos vamos a acercar hasta la costa, luego, hasta la costa quiero decir, hacia donde está la costa para poder ver. Y enseguida os comentaré el parte meteorológico de hoy, que todos los días un compañero nos lo manda, ¿no? Parte meteorológico y el parte de las nubes, que también son preciosas hoy. Y bueno, estaba comentando antes, solo para mí, que hoy también es un día de que no nos cuadran las mareas en la emisión. Bueno, cuadran las mareas, por supuesto, las mareas siguen sus cursos, ¿no? Pero que en este momento, por ejemplo, pues la pleamar va a ser a las 3:30 de la tarde, por lo que la marea está subiendo poco a poco, todavía no habrá llegado a esta zona de la marisma, y eso hace que muchas de las aves que normalmente suelen estar en el humedal, pues estén en estos momentos seguramente comiendo en el exterior, en el estuario exterior, ¿no? Las mareas, como os he comentado más de una vez, aquí tienen una influencia terrible, no solo en las aves y en el día a día de todos nosotros, ¿no? Maila bira ere besarkada handi bat. Y podéis ver que hacia la costa está muchísimo más claro, con ese cielo, con esos grandes claros y estas nubes preciosas, ¿no? Un paisaje, como todos los días, chulísimo, el que podéis ver aquí en la Reserva de la Biosfera de Urdaibai, ya que desde esta cámara cogemos gran parte de la reserva y bueno, y lo que no llegamos, pues utilizamos nuestro material gráfico y también mucha gente que está trabajando con nosotros desde sus casas y nos mandan, pues, vídeos, fotos y demás de esas zonas, ¿no? Bueno, saludos también hasta Córdoba. Hasta Sevilla. Me dicen también que, por ejemplo, ayer a la noche también hubo unas imágenes preciosas del atardecer. Zumarratik ere, Tolosara ere, besarkada bat, Sevillara ere, besarkada bat. Y un día tranquilo, el de hoy, pero también con sorpresas, sorpresas sobre todo de estos compañeros que os hemos comentado que todas las mañanas, barkatu, que todas las mañanas nos mandan la información de lo que está ocurriendo también en otras zonas de la reserva. Aquí ya nos valemos nosotros con la cámara para poder ver estas aves que se van acercando. Algunas que antes también creo que habéis estado viendo, como esta garza real que ahora se encuentra pescando. Un abrazo hasta Zaragoza también, hasta Fuenlabrada, que también nos seguís. A Santiago de Chile, que ahora sé que entran también. Y bueno, a otros lugares del mundo, ¿no? Y bueno, comentaros hoy, me voy a acercar al cielo para daros el parte meteorológico. Este cielo precioso, que hoy a la mañana no tenía nada que ver con el que estamos viendo. Y que nuestro compañero, ahora mismo os voy a enseñar, nos ha mandado estas fotos preciosas de ese cielo que todas las mañanas, se deja ver desde el lugar donde está confinado, ¿no? También saludos hasta Fernán Núñez, hasta Córdoba, hasta Lucena. Y bueno, y nos comentáis que qué gozada pues escuchar las aves que ya están llegando a vuestras zonas, ¿no? Como esos abejarucos que aquí pues se dejan de rogar. Tampoco los vemos tanto, ¿no? Y bueno, y comentaros que en esta foto, como podéis ver, preciosa, de las 7:30 de la mañana, pues el cielo está parcialmente cubierto y entre estas nubes que veis, son nubes altas, pues destacan un tipo de cirros, que son los que estáis viendo aquí en primer plano, que son cirrus floccus, que son esas nubes constituidas por cristales de hielo, ¿no? Pues ya sabéis que en esas alturas, pues temperaturas de menos 50 o más, pues se registran y el agua está convertida en pequeños cristales de hielo que crean estas plumas, o estas nubes, perdón. Y son estas nubes, los cirrus floccus, que parecen como unas briznas, ¿no? Salpicando el cielo, los que veis, los cirrus floccus. Y luego sí que hay también unas nubes medias, también como altocumulus stratiformis que vemos ahí al fondo, que le dan como una forma más compacta, ¿no? A la zona donde están las nubes. Y si nos acercamos también al horizonte, veréis que aquí hay un par de nubes, un par de nubes o más, que son también altocumulus, pero son de una forma particular, que son altocumulus lenticularis, ¿no? Con esa forma como si sería de una lenteja vista de perfil, que muchas veces parecen así, tipo, tienen formas como de platillos volantes, y hay unas imágenes preciosas de altocumulus lenticularis que se suelen dar normalmente aquí cuando pega el viento del sur, ¿no? Y por efecto por el fenómeno del efecto Foehn también. Y bueno, y estas unas imágenes que hemos podido observar hoy a la mañana, y estos altocumulus lenticularis, que creo que en esta imagen se ven mucho mejor. Ahí veis a Ereñozar y estas dos nubes que veis, esta del medio, que sería un altocumulus lenticularis. Preciosas nubes del amanecer de hoy. Pero luego, un poco más tarde, como todos los días, Pues ha ido también cambiando. Y se ha ido nublando otra vez. Aquí podéis ver otra imagen preciosa. De este día a las 7:30. Bueno, esto era un poquito más tarde. Es prácticamente el cielo que estamos viendo ahora. Y también comentaros que al amanecer, a las 6:30, pasaditas, había unas imágenes de la luna metiéndose hacia el horizonte preciosas, que se veía a través de una sutil cortina de también de unos cirros, de cirrostratus fibratus, que vemos ahí, ¿no? Y que nos ha dejado unas imágenes de esta luna menguante preciosa en el horizonte, con ese color rojizo de la mañana. Unas fotos preciosas de esta mañana. Y como podéis ver, ahora mismo también un cielo que se deja ver, ¿no? Ese cielo que no ha dejado precipitaciones. Y bueno, y comentaros también que estas nubes que os he enseñado al principio, estos cirrus floccus, o cirrus a ver, espera. Sí, estos cirrus floccus, pues que, y los altocúmulos estratiformes y así, son nubes también que muchas veces nos indican que va a haber cambio de tiempo. Suele haber inestabilidad en la atmósfera, sobre todo en el cielo, en la parte superior, en altura, y son los que nos pueden indicar que puede venir un cambio. Y hoy sí que está anunciado, pues que para la tarde cambia totalmente el aspecto que tenemos ahora, cosa que pasa habitualmente en esta zona del País Vasco, por supuesto. Y vamos, antes de empezar con la actualidad que han mandado la gente, vamos a mirar un poquito qué es lo que nos vamos a encontrar hoy en la marisma. Y como os digo, está bastante tranquilo. Aquí esta garza, que casualidad, ahora parece que la hemos intimidado, que se ha escondido tras estos juncos y carrizos. La verdad que sí que menudas fotos que hacéis. Son unas fotos preciosas de esos abejarucos que aquí se dejan ver de vez en cuando, pero es que alguna vez incluso la gente que no está habituada a verlos nos ha llamado diciendo que en un cable a alguien se le había escapado algún lorito, ¿no? Viendo algún abejaruco, que solemos ver en contadas ocasiones. En euskera, erletxoria. Ave que se dedica a las abejas. Ahí hemos visto estos dos anaves rabudos, los que todavía los limícolas que suelen venir todos los días estarán en el estuario exterior. Luego os enseñaré algunas cosillas que nos han mandado también desde aquella zona. Vamos a acercarnos porque hoy a la mañana aquí seguían bien camufladas, estaban las agachadizas, que ayer nos dieron tanto juego, ¿no? Que hoy a la mañana estaban. Aquí vemos otra nave real en estos islotes, donde, a ver si hay un poco de suerte, y por supuesto, aquí nos encontramos con estas tres preciosas agachadizas que ya creo que las conocemos todos los días. Bueno, todos los días, últimamente están apareciendo bastante todos los días, alimentándose con ese típico nerviosismo que tienen, ¿no? Con ese pico que lo utilizan, bueno, un sensor increíble que lo introducen ahí en la tierra, una sonda que detecta a los invertebrados de los que se alimenta. Pequeños invertebrados, porque se ve que están comiendo, ¿eh? ¿Veis? Preciosas. Vimos ayer la migración que hacía una de sus primas, que es la becada, o la chocha perdiz, que es muy similar a la que hacen ellas, ¿eh? Muy, muy similar la distribución y los lugares de cría que tienen hacia el noreste de Europa y hacia el norte, por supuesto. Estamos escuchando la cigüeña al fondo. Estamos escuchando un crotoreo de cigüeña que quizás me voy a acercar a ver si se nos ha posado, porque a veces le encanta la atalaya que ofrece el centro, pero no, hoy no está aquí, seguramente andará por el entorno. Y muchas veces suele ocurrir que cuando se acerca alguna cigüeña en migración o volando cerca, es cuando empiezan también a hacer estos reclamos, sobre todo me imagino para decir que, chiquita, que esto está ocupado, o incluso también para atraer, ¿no?, a veces a la pareja. Nos comenta Alberto, a ver si emigraron ya las negras. Sí, no las hemos visto ya más. Hubo aquella semanita que pasaron por aquí bastantes, y sobre todo por la costa de Guipúzcoa, que nos dijeron que en zonas de Zarautz se habían visto incluso 28 cigüeñas negras. Luego por aquí sí que hubo una migración bastante potente de cigüeña común, donde algún día aparecieron incluso 28 cigüeñas encima de un caserío. No tantas como hay, Felipe, pero bueno, para aquí un lujo, que solo tenemos un par de cigüeñas. Algún día os comentaré, un día de estos, el proyecto de recuperación con la cigüeña que se llevó a cabo aquí, que como ayer también os comenté, o un día anterior os comenté, se realizó con unas cigüeñas traídas, unas cigüeñas traídas de los Aiguamolls, un proyecto precioso en los que de aquel proyecto, como resultado, en este momento tenemos dos parejas de cigüeña criando en Urdaibai. Vamos a acercarnos a estos dos patos diferentes a los reales que estamos viendo aquí. Un porrón común hembra y un ana de silbón macho que está al fondo. Y me preguntan a ver si tengo, si de la, de la espa-, de, perdón, de la cigüeña anillada que pudimos ver aquí la semana pasada, a ver si tengo alguna respuesta. Pues no tengo respuesta. Puedo volver a insistir, porque a nosotros también, a todos nos interesa, por supuesto, cuando sabemos de que ha aparecido una cigüeña, con esas anillas nos interesa saber de dónde es, ¿no? Aquí, mira, y ahora por detrás nos pasa una cerceta preciosa, un macho. Lo vamos a seguir un poquito, ya que está activo, con sus colores de ahora de primavera, con esa Mira, y pasa por al lado de esta hembra que está escondida detrás del islote. Y aquí vemos al macho precioso que se junta hacia nosotros. Mira, con estas imágenes también os voy a enseñar alguna imagen que nos han mandado un compañero nuestro que hace el seguimiento desde donde vive, en las zonas exteriores del estuario, de un ave que tampoco es muy común en nuestra zona, pero de vez en cuando se deja ver, y hoy la ha podido grabar. Estas imágenes, ¡opa! Unas imágenes chulísimas, lejos, por supuesto, de este somormujo que se ha dejado ver en la zona exterior del estuario. Un somormujo que vemos ya con el plumaje ese tan bonito de la cabeza. Ave muy escasa en esta zona. Ahora mismo está en agua salada, está en el canal de la ría. Ese somormujo precioso que se ha dejado ver en el estuario, en la parte exterior. Escuchamos también al pito real. Y bueno, y ahí en el fondo se están escuchando también varios pájaros, y algunos de ellos pájaros pequeños, como el carricerín común que estaba venga a silbar hace escasos minutos, o esta cetia ruiseñor o ruiseñor bastardo. Estas preciosas imágenes de Somormujo que nos han llegado desde la zona de Canala. Y ahora pues un helicóptero que también quiere pasar por esta zona, mergullón cristado, murgil arrunta, euskeraz. Y me falta... Ahí está el relincho del bosque. Y me falta el cabussó empomallat, en català. A ver si... Como veis ya las aves creo que están acostumbradas también a los sonidos de los helicópteros, desbrozadoras, motosierras que pasan alrededor. Y sobre todo este, fijaros en la potencia del micrófono, que será un helicóptero que está pasando súper lejos. Míralo, ahí va. Ahí al fondo se ve ese puntito. Pero es captado por... ¡Apa! Que me ha parecido verle aquí. Sí, sí, sí. No estaba en el centro, pero aquí está. El micrófono lo ha captado enseguida. Cabussó en plomallà, en catalá, y el carricerín común que nos enseña también Felipe en el chat. Esta preciosa cigüeña, ahora mismo en directo, de ese nido que está cerca del Urdaibai Bird Center. Este le gusta para posarse y también le gusta para andar buscando alimento por esta zona, que durante los últimos años, hasta hace unos añitos no lo habíamos visto por aquí, pero estamos viendo que la laguna también está entrando una especie invasora de cangrejo, que es el que todo el mundo conocéis, el cangrejo rojo americano, que ha ido apareciendo, sobre todo en la laguna Dulce. Y bueno, pues algo que es muy difícil de erradicar, pero que tanto las cigüeñas como las ardeidas que andan por esa zona, pues degustan, ¿no? Y les encanta comer. Estas cigüeñas que suelen venir a esta laguna muchas veces a alimentarse. Hay alguien que tiene problemas con el directo. Y esta cigüeña la vamos a dejar ahí tranquila, tranquila, para cuando volvamos nosotros ahora mismo, después de hacer el pequeño recorrido que estábamos en este islote con estas cercetas. Y os comentaba que en el estuario exterior pues estaban esos somormujos. Esos no, ese somormujo. Aquí las cosas hay que decirlos de uno en uno. Un lugar, como siempre os he dicho, que tampoco destaca por cientos y miles de aves de cada especie, pero que tenemos bastante diversidad de aves, ¿no? Todos los días prácticamente cerca de 60 a 65 especies de aves que nos salen en los censos, ¿no? Aves que ahora pues irán disminuyendo porque muchas de las aves que han estado pasando el invierno aquí pues ya nos han abandonado, pero otras están llegando y nos llegan fotos como por ejemplo hoy nos están llegando de, que me viene muy bien para enseñaros luego, de por ejemplo este precioso petirrojo que nos han grabado hoy, que estaba cantando un compañero nuestro, cantando, solo que a ver si lo oímos. Un precioso petirrojo que nos ha mandado la grabación también un compañero nuestro, que ahora además, sí, a ver si corro un poquito, podemos verlo en el comedero que está arriba. Mira, casualidad, parece que nos ha oído. Y se ha acercado al comedero, ahí lo veis, encima de la temperatura se le ve a este petirrojo precioso que se ha acercado hasta aquí. Felipe nos está enseñando unas fotos preciosas de todos los carriceros, del carricero común, el carricero tordal, el carricerín real, el carricerín común. Y te falta el del cejudo. Ese es muy difícil. El del cejudo nosotros aquí solo tenemos, pero de las jornadas de anillamiento que realizamos en estas zonas de marisma. Pues mira, nos han mandado, por ejemplo, el petirrojo precioso que habéis visto, pero también nos han mandado una amiga desde Mallabia este precioso jilguero que os voy a poner ahora en imágenes. Uy, perdón. A ver. No sé por qué. Ahora, un segundo. A ver. No, algo raro me ha pasado. Pero bueno, tengo, creo que si puede ser posible. A ver este. Si se ve. No. Tendría que pedirle ayuda. A ver, un segundo. Ahora, a ver, quizás. No. Algo he tocado. O sea que le llamo desde aquí a Vicente para ver si me puede ayudar a arreglar la pantalla para poder enseñar las fotos. Las fotos que me ha mandado la gente, que no sé a qué. Algo le he tocado. Toma, bien, toma Felipe. Que eso ya es una pasada, el poder sacar la foto de un cejudo. Increíble. Voy a poner en un salto la cámara en directo. Mientras mi compañero desde su casa, no sé, me echa una mano en arreglar. Muchas veces ando con el dedo muy rápido por aquí. Perfecto. Muchas gracias, Vicente. Y aquí nos acercamos hasta el islote, en el que hoy, como podéis ver, pues no hay espátulas. Estas espátulas estarán en el estuario alimentándose, pero podemos ver parte de unas fochas preciosas. Y mira, vamos a verle a esta vieja conocida enseguida. Nos vamos a hacer, primero vamos a disfrutar un poquito de esta preciosa garceta común que se nos ha acercado hasta el islote de las espátulas, un martinet blanc en catalá, y la garza branca común en la galego, derchuncho chiquía. Y un saludo también para esta focha que, buah, es una pasada. Lleva con la pata rota desde que prácticamente empezamos las emisiones. Y aquí, mira, por ejemplo, tenemos... Ayer nos preguntaba la gente, antes de ayer nos preguntaba la gente a ver si teníamos noticias de esta focha. Pues aquí está esa focha. Aquí está. Esta focha que le venimos haciendo el seguimiento desde hace bastante. Una focha que parece ser que, no sé, tuvo alguna movida con algún aguilucho lagunero y pues haya quedado así. Esperemos que se vaya curando, pero como veis, pues bueno, ahí sigue comiendo, sigue alimentándose y sigue nadando también, porque hay días que desaparece de este islote. Las ranas también están pidiendo su minuto de gloria. Les voy a decir que se silencien un poquito. Bien. Y lo que os decía, fotos que también nos han mandado amigos desde otras zonas, como es por ejemplo este precioso jilguero, que a ver si hoy a la tarde cojo un tiempito para poder enseñaros imágenes sobre los jilgueros, sobre los fringílidos, que un día quedé para hablar de ellos, ¿no? También un vídeo precioso, cuando cargue. Uy, no, este vídeo, ahí ahora mismo, de cómo está comiendo ahí toda una serie de cardos preciosas los vídeos, y un abrazo a la gente que nos ha mandado desde Mallabia. Nosotros también, por medio de nuestro correo electrónico, también nos podéis mandar. Y yo, si tengo tiempo, pues podría sacar esas fotos para que les pudierais ver. Y hoy os quiero comentar también sobre un ave que ha sido actualidad para nosotros el día de hoy y ayer al atardecer. Es un ave que normalmente no es un ave acuática, aunque también le gusta estar en zonas húmedas. Es un ave que os voy a poner ahora mismo en imágenes. Un ave que normalmente vive en herbazales, en juncales, un ave súper escurridiza, pero preciosa. Ay, mira, José, no me he fijado si era una hembra. Luego voy a mirar un poquito. No me he fijado si le iba el rojo de la cabeza para adentro, pero bueno, luego a la tarde lo vamos a mirar mejor. Cardeliña. Cardeliña, en euskera tiene un montón de nombres. Cardeliña, Carnava, Gardanchilloa, que es el jilguero. Pero ahora os voy a enseñar otro en un salto, en un pispás. Un ave preciosa. A ver si puedo. No. Pues, bueno, luego va a ser que os voy a tener que enseñar. Aquí, mira, podéis ver al fondo también la Torre Madariaga. Y me voy a acercar hasta estos herbazales, donde escuchamos ahí las fochas. Perfecto. Diego nos ha dicho que Pedro Diego nos ha dicho que es hembra. Y no creo que está permitido el silvestrismo aquí. Debería de mirar un poquito lo que es la legislación en este entorno, pero no me suena que está permitido. Ahí vemos. Nos vamos a acercar también a estas anátidas. Dos ánades reales, que nos tenemos que fijar además que cada vez vemos menos hembras, y ya sabéis que esa es la señal de que muchas de ellas están incubando. Aquí vemos todas las... Mira, la cigüeña que nos ha abandonado. Quizás... Veis que hoy la marisma está súper tranquila de aves. Vamos a acercarnos hasta los islotes a mirar si hay alguna que se puede observar desde cerca. No, en este caso nos acercamos al otro islote y aquí, aquí está esta cigüeña que se ha acercado hasta este islote en busca de comida. Ahí vemos. Preciosa. Cigüeñas que, como os he dicho antes, dos nidos en Urdaibai. Uno que está en Forua, un pueblito que está cerca de aquí, del Bird Center, un pueblo chulísimo, que en el caserío Achaga, cerca de la marisma, es un pueblo que tiene unas marismas y está justo en el estuario, en los meandros del río, en la marisma superior, Forua. Un pueblo además que es donde empezó el proyecto de recuperación de la cigüeña y donde comenzaron a criar las cigüeñas. Un día os hablaré de una cigüeña emblemática que tuvimos aquí en Urdaibai, que se llamaba Uselai. Mira, quizás os preparo para mañana una cosilla de esas. Y cómo se la cargaron de un tiro hace unos añitos, un día de Navidad. Bueno, víspera de Navidad. Y fue todo, fue muy sonado el caso, ya que era la primera cigüeña que empezó a criar en Urdaibai de esas traídas desde los Aiguamolls. Una cigüeña que tenía el nombre de una escuela de Busturia que se llama Uselai. Esta preciosa cigüeña que está encontrando, y como os he dicho, dos nidos, uno aquí en Gautegi Arteaga, al lado del centro, otro nido en Forua, en ese pueblo preciso, está cerca del Urdaibai Bird Center, donde os recomiendo ir cuando termine este confinamiento, ya que tiene unas ruinas romanas chulísimas de poblaciones que existían en esa época, en los siglos tercero después de Cristo, que os hablaré algún día. Esta preciosa cigüeña. Y bueno, veis ahí que se está alimentando, y con estas imágenes yo voy a pasar a la retransmisión en euskera, y todos estáis invitados, todas y todos, a que sigáis. Y iremos viniendo y iremos viendo poco a poco pues qué es lo que trae esta mañana a estas zonas de marisma. Verás. Y os digo hasta luego a los que nos vayáis a dejar, y a las 6 de la tarde comenzaremos hoy otra retransmisión. Y ahora os dejo con imágenes del centro y pasaremos a la retransmisión en euskera. Eta hementxe jarraitzen dugu emanaldi honekin, orain zuekin batera euskaraz ibilbidetxo hau egiteko prest. Betiko moduan, hemen ni neu Urdaibai Bersenterretik, Paduran daukagun kamerako mandoak hartuta, eta nire kide lankide guztiak, nahiz eta larunbata izan, nahiz eta jaieguna komila artean izan guretzako, hementxe zue guztiokin gaur ere naturgune honetatik zuen etxeetara arte irudi polit batzuk eskaintzeko prest. Hemen ikusten dugu, beitu, oraintxe badoa, badoa, badoa. Bai, hurbilduko gara joan aurretik, eta beitu zelako irudi polita. Hemen etorri berri zaigun zikoina hau, janari bila, Paduran, hortxe ikusten da nola aurkitzen dituen ornogabiak, intsektuak jaten. Lehengo egunean komentatu nizuen nola, belarra garbitzen ditugun lekuetan holan, <clears throat> barkatu, desbrozadorarekin edo ardiekin eta garbi dauden lekuetan, normalean janaria aurkitzeko lekua ere aurkitzen dutela hegaztiek, batez ere intsektuak eta ornogabeak, eta gainera babesa ere aurkitzen dute, ze gai dira leku horietatik ingurutik gertatzen dana ikusteko. Beraz, normalean oso landaredia altu eta dagoen lekuetan habia egiteko eta bai batzuk ondo, baina ez hortxe ibiltzeko, eta hortxe ikusi dituzue belar artean dauden intsektuak eta jaten, kasu honetan zikoina, baina baita ere istingorrak eta bestelako hegazti batzuk. Zikoina hau, lehen hitz egiten egon naiz, uste dugu hemen Urdaibai Bird Center alboan dagoen zikoinen habiakoa dela. Uste duzue, etengabe jaten, beraz janaria aurkitzen dute, benetan polita. Eta lehen egon naiz esaten ere, hemen sartu zaigula duela urte gutxi, beste animali bat. Karramarro bat, amerikarra, danok ezagutuko duzue, karramarro gorria, erreketakoa edo ur gezatakoa. Bueno, geza eta gazi gezak ere ibiltzen da. Eta bertoko faunarentzako ez da benetan egia esan oso erakargarria karramarro hori, edo kangrejo hori, baina zikoinak eta pilo bat estimatzen dute, eta asko eta hegazti asko dira bereietaz elikatzen diranak, batez ere lertxunak, zikoinak, baita ere txilinportak ere jaten dituzte txikiak direnean, eta hortxe ibiltzen dira beraiek aurkitzen, egun baten erakutsiko dizuet argazkiren bat. Baina uste dut denok ezagutzen duzuen kangrejo gorri hori, Ameriketatik ekarritakoa, eta lehen arraindegietan eta saltzen zena, bizirik saltzen zen. Eta nik uste dut horren erruz ere, jende askok inguruetan askatu zuen, eta erruz hedatu da, eta gauzarik okerrena, berton zegoen kangrejoa, errekako kangrejoa guk deitzen duguna, errekako karramarro hori, ia-ia guztiz suntsitu arte. Orain oso erreka gutxi daude, oraindik orain bertoko karramarroa daukatenak. Dagoeneko kangrejo gorri horrek, amerikar horrek, bere baitan badauka gaixotasun bat, bera, bueno, gaixotasun bat ez, hongo bat, onddo bat dauka, eta onddo hori, berak ondo aguantatzen du, baina guztiz hilgarria da bertoko karramarroarentzako. Kangrejoarentzako, guk kangrejoa deitzen dugu, errekakoa, eta onddo hori sartu dan erreka guztietan, kangrejo guztiak desagertu egin dira bertokoak. Gelditzen dira oso leku gutxitan,. Baina ez lehen zegoen hedapenarekin. Hori da gertatzen dena sarritan, ba, kanpotik etortzen diran espeziak eta sartzen ditugunean gure inguruan, ez da? Eta hemen, berantzako behintzat, zikoinarentzako, ba, gauza pozgarria, ze janaria aurkitzeko erraztasun handiagoa ematen dio kangreju gorri horrek, ez da? Bueno, hau gaurko sarrera, ze hortxe ikusten dugu zikoina janari bila, eta nik uste dut oso irudi politak uzten dituela zikoina honek. Eta bueno, gaur ere jende pila bateri kaixo esan dizuet. Eta eskertzen deutsuegu pilo bat parte hartzen duzuelako gure chat honetan. Leku guztietatik. Hortxe, utziko dugu zikoina eta gure kideek erakutsi dizkiguten beste gauza batzuk ere erakusteko. Hortxe ikusten dugu zerua, uf, hor atzetik, hegoaldetik ikusten dira hor laino potolo beltz batzuk, bat oso beltza gainera, beitu. Ni ez naiz aditua lainoetan, hau gure beste kideak lagunduko zigun askoz ere hobe esaten, baina beitu zelako laino beltza sortu dan hortxe hegoalderantza begira. Zer ikusirik ez, gaur ematen du gainera dirala formazioan dauden kumulu batzuk, baina beitu, laino hauetatik erakutsiko dizuet gaur goizean gure egunero gure kideak egiten digun partea, eguraldiaren partea, eguraldiaren edo parte meteorologikoa esango genuke eta zeruaren partea. Galdetzen digute aber kangrejo seinala dagoen hemen, beste Amerikakoa den beste karramarro bat. Eta hemen, behintzat, nik dakidanez, hemen gure urmaelean eta ez da ikusi. Duela urte batzuk agertu zen horrelako, bai, seinale antzeko bat, baina ez nago, ez gaude ziur ekarrita izan bazen, ala berton sortuta zan. Baina inguruko erreka batzutan bai badagola seinal kangrejo hori. Bizkaiko erreka askotan dago. Hari ere, amerikarra beste estilo batekoa. Ez dut esango bestea amerikarra baino jatorragoa, baina bueno, antzerakoagoa behintzat, ba, elikagai eta bueno, eta erabiltzen dituen portamoldeetan guk lehen geuneukan kangrejoarekin, gorria baino, noski. Galdetzen digute ia Durango nondinok amiamokoa edo zikoinaren abiri dagoen, da uste dut baietz. Bon dia hasta los Aiguamolls. Una abraçada molt fort Parrati. Aiguamolsetik ere jarraitzen digute, Gironatik. Eta hemen ikusten dituzuen zikoinak, lehen esan dut, baina Aiguamolsetik ekarritako zikoinen ondorengoak dira. Hortxe ikusten duzuena. Beraz, zikoina katalana dira, Gironakoak, edo jatorri hori daukate. Komentatuko dizuet. Hemen ere kopeta zuria. Eta bueno, gero jarraituko ditugu, ze bestelan liatu egiten naiz. Eta joango gara zerura, eta ikusiko dugu gaurko partea. Gaur gure lagunek etxetik, gure kideek bidaldi diguten lainotegiaren parte polita. Hemen erakutsiko dizuet argazkietan, hortxe gaur goizeko 7:00 zenolako lainoak ikusi ahal izan diran. Hemendik 7 kilometrora, gutxi gora, 5 kilometro esango dugu, Busturia ingurutik, horrela hego-ekialderantza begira, hortxe laino hauek, eta komentatuko dizuet direla maila ertaineko eta goi mailetako lainoak direla. Hor, Laino horrek gainera badaukate bere izena ere eta zirroak dira. Baina zirro hauek dira Cirrus floccus tipokoak, eta hortxe ikusten dituzue hor, laino harikara horrek ikusten dira honako lan harien moduan, zuntzak izango balira moduan, ez da? Horiek dira Cirrus floccus horiek. Baina baita ere badaude hor maila ertaineko laino batzuk, altocumulu batzuk, estratiformisak, hor ikusten direnak, geruza bat osatzen, eta beraien artean, laino ertain horien artean ere, badaude batzuk, altocumulus batzuk ere, lenticularis izenekoak, eta lenticularisak dira, hola, gilista antza hartzen dutenak, hauek hemen ikusten diranak, normalen hemen ematen dira hegohaizea eta jotzen duenean, da foehn efektua somatzen dugunean, horrelako laino politak sortzen dira. Benetan deigarriak batzutan, ze batzutan ematen du horrelako platillo volanteen antzerakoak edo, ovniak, ematen dute, oso koloreztatuak ilunabarrian eta goi, eta ilun sentian, eta oi, eta egun sentian, hortxe altocumulus lenticularisak. Eta honek lehen esan dizkizuedan Cirrus floccus horrek badaukate, hola, meteorologia aurreikuspenetan eta garrantzia, ze beraiek agertzen diranean, normalian eguraldi aldaketa datorren seinale da, edo goi kapetan, goi geruzetan, atmosferako goi geruzetan, hor ez dagoela estabilitate handiegirik, ez da? Eta horrek sarritan esaten du, ondorengo orduetan emango den aldaketa. Oso laino politak izan ere gero aldatzen joan da, eta oraintxe ikusten ditugun lainoak ikustera iritsi gara. Eta baita ere badauzkagu argazkiak, atera eta justo egun sentian, goizeko 6:30etan hortxe ikusten da ilargia, eta ilargi hori dago beste zirro batzuen atzean, cirrostratus fibratus horien atzean. Eta oso oso irudi politak utzi dizkiogu ilargi honenak. Hortxe zirro geruza horren atzean, lainoen atzean. Oso, oso irudi politak gaur goizekoak. Beraz, goizetan ere merezi du leihora urtetzea eta zerura begiradatxo bat ematea behintzat, jakiteko zelako eguna datorkigun eta zenolako aurreikuspen egin daiteken bakarrik zerura begiratuta. Ikusten duzue zeru polita gaurkoa eta beitu zelan aldatzen doazen eboluzio, beitu oraintxe eboluzionatzen ari diren laino hauek hortxe fondoan ikusten dira nola hasten eta hasten doazen. Oso irudi politak gelditu daitezke gaur. Eta hortxe ikusten duzue zelan aire hotza eta beroaren artean nola mugitzen ari diren laino horiek eta laino horiek eratzen, gero eta potoloagoak. Eta badirudi eguerditik aurrera dena estaliko dutenak eta zaparrada batzuk izango ditugula. Hortxe ikusten dira eratzen ari diren laino potolo horiek. Ikusiko dugu nola doan egunean zehar eboluzionatzen zerua, baina ikusten duzue hemen txanpiñoien moduan sortzen ari direla hainbat eta hainbat laino. Hortxe, oraintxe momentuan esango genuke mendebaldetik hurbiltzen ari diranak. Gero ikusiko dugu aber zer uzten digun lainoteria honek. Eta gaur ere, komentatzea, bueltatxo eman aurretik hurbilduko gara itsaso aldera, argitxoago edo argiago dagoen. Momentu honetan, beitu. Itsasoaldean urdin, baina denbora gutxirako uste dut. Eta baita ere komentatuko digu, beste kide batzuk beraien etxeetatik ikusteko gai izan dirana. Eta lehenengo eta behin, erakutsiko dizuet, gaur kanpoko itsasadarrean ikusi ahal izan den murgil handi bat. Erderaz, gazteleraz, somormujo, eta katalanez cabussó emplomallat eta mergullón cristado galegoz. Oso hegazti benetan polita. Ontxe gainera udaberrian dantza itzelak egiten dituzte, gorteiluzko dantzak eta egiten dituzte arrak eta emeek. Eta gure inguruan ez dana hain ohikoa, badakit ikusten dirala, noiz behinean hementxe ikusten duzue, hortxe kanala aurreko, Busturi aurreko kanalean, itsasadarrean, dira atarata argazki hauek, oi, irudi hauek. Badakigu ere lehen lagun batek komentatu digu Bilboko Abran eta sarritan ikusten direla neguan. Baina hemen, habia egite kontuetan eta behintzat hemen ez dira ikusten. Hurbiltzen baldin bagara Arabara, Araban ja bai, Araban, pantano inguruetan bai badagoz, eta hegoalderantz hurbiltzen bagara edozein hezegune txikitan ere agertzen dan espezie polita. Murgil handia. Txilinporten eta familiakoa, Baina ikusten duzue beste estilo batekoa. Buruko lumak oso, oso, oso politak garai honetan. Hori alde batetik, baina claro, ez dira bakarrik izan, ez dira bakarrik izan murgilak eta agertu diranak uretako hegaztiak. Baita ere, bota dizkigute argazki polit batzuk. Bai, Irundik esaten dute txakurren zaunkak entzuten dirala, eta bai, gu hemen auzo batetan bizi gara, eta hemen Paduraren inguruan etxeak daude, baserria daude, eta auzoak ere. Eta Salburuan ere, komentatzen dit Julenek, egiten dirala, egiten dutela habia. Beraz, bakizue, Salburuan ere hurbildu behar zarete bisitatzera, Gainera Gasteizik pegatuta daukazue. Baita ere, kide honek bidaldu dizkigun beste irudi polit batzuk. Saiatuko naiz lehenengo mikroa jaisten, entzun dezagun hegazti polit honen doinua. Itxaron, lehenengo erakutsi behar dizuet, zein dan. Gaur goizean posible izan da ikustea txantxangorri polit hau. Hortxe kantari. Bueno, danetarik entzuten da, atzetik txepetxa ere entzuten da, zozoa entzuten da. Baina txantxangorria ere, haritz puntatxo horretan kantari. Gaur goizean bidali dizkiguten irudi politak. Baina ez bakarrik txantxangorriak, ze baita ere posible izan da inguruan, a ber, ikusten dugun, a ber, bai, saiatuko naiz erakusten, goizean bota dizkiguten, beste lagun batzuk bota dizkiguten, adibidez, garnatxilo edo karnaba honen irudiak ere. Hortxe ikusten duzue, karduetan, nola jaten dituen haziak, eta irudi hauek bota dizkigute gure lagun batek Mailabiatik, irudi politak etxetik ateratakoak, etxeko leihotik ateratakoak. Bai hau, eta Hauxe. Hortxe ikusten da. Beste karnaba polit bat, edo gardantxiloa, jilgueroa, kardelina, horrek kardu horiek jaten, edo guk landare honi diente de león edo txixalorea deitzen dioguna. Oso hegazti polita. Esan didate emea dela, baina dudan nago, ze nik ikusten diot, gero azalduko dut arratsaldean aber denbora daukadan. Hemen atzetik nola ikusten zaion gorriak pasatzen dio begiaren atzera. Beraz, uste dut ar baten aurrean gaudela. Beraz, hauek gaur goizian zuetariko batzuk bialdu dizkiguzuen irudiak eta animatzen zaituztet, korreo bat badaukagu guk ere, web orritik sartu ahal zaretena, eta zuek ere ikusten dituzuen hegaztiak eta denbora badaukagu, erakutsiko ditugu hemen denon artean, ezta? Eta orain, egingo dugu ibilalditxo bat, Paduratik, gaur ere komentatu dizuet, nola marea behean dagon, eta bai mokozabalak eta hegazti asko, Paduratik zihar jaten dabiltza. Mugitzen ez direnak hemendik dira gure ardiak, hortxe ikusi dituzue, lasai asko. Oraindik orain dagoen eguraldi ona aprobetxatuz, gero arratsaldean segurenik ja euriak eta euri kontuak eta hasten direnean batzutan ja txabolarantza bidea hartuko dute. Izeik komentatzen digu apontzak dagoeneko entzun dituela, guk oraindik hemen ez ditugu entzun. Hemen txilinporta bat, a ber, ikusten dugun, kopeta zuri, bai, txilinporta bi ikusiko ditugu oraintxe, ea zer gertatzen dan, bai, oh, hau bikotea dala esango genuke. Ze polita diran, ahate txikitxoak ematen dute, baina ez daukate zerikusirik ahateekin, eh? Murgilaren familiakoa dira. Up, ikusten dituzue nola tita batetan urperatzen dira. Jarraituko dugu bat, a ber, non ateratzen dan, hemen bat, eta bestea, bueno, bestea agertuko da. Eta oraintxe hauek ere hasiko dira plataforma batzuk egiten, hortxe bestia, hortxe bikote bat, uretako plataforma batzuk egiten, eta bertan, hortxe barrura, jup, fijatu zaitezte zelan urtetzen dutenen puztu egiten diran, lumak harrotu egiten dituzten, eta urrazpira sartzeko berriz ere estutu, hortxe, jup, ontxe. Fijatu eta horra badakigu noiz nahi duten sartzia. Beitu, horra xentek botatzen dizue ere karnabaren kantua oso oso polita. Galdetzen digute hemen ia ardiek jaberik ba al duten. Bai, gu geu. Gu ere artzaina gara. Dauzkagu hor lau ardi laguntzen digutenak, belarra labur-labur izaten. Aupa Jon Anderreri ere, etxeak eta garbitu behar ditugu gainera egun hauetan asko, eta lan horietan, aritu da, beraz, ontxe sartu baldin bazara, hemen gabiltza. Besarkada handi bat ere Tolosara arte. Eta badakizue, berandu edo ailegatzen bazarete emanaldietara, aukera dago atzera botatzea. Hemen, ikusiko duzue hor, zuen, zuzeneko irudiak ikusten diren beko partean horrelako lerro gorri bat, eta hortik atzeratu alde, Eta gero, egunero egunero grabatu egiten dugu eta ahal dugunean behintzat internet joan egin da. Eta hortxe igotzen ditugu egindako grabaketa hauek, emanaldiak YouTubera beste momentu batzutan entzuteko eta ikusteko. Gainera badakit jendeak entzuten dituela, ze gaur gauean ere, goizean edo, jenteak ere lan egin zuen atzo, jente askok, eta ez dute aukerarik lanetik, ikusteko eta entzuteko, eta hortxe daukagu kide bat egunero egunero ibiltzen dala entzuten, da atzo kasualitatez Bueno, baina badakit ja entzun duela, ba, Ollagorra deitzen da bera, behintzat bere izena dinot txatean, eta Ollagor kontuak eta gustatzen zaizkio, iztingorrak eta atzo aukera izan genuen Ollagorraren migrazio bidea ikusteko eta egiteko, eta badakit gero YouTubetik ikusteko aukera izan duela, edo izan zuela, beraz pozten naz. Ze gutxi gora ez berari eskainita, ez da jente guztiari eskainita, baina ba, egin genuen programa hori ere. Aixentek bota duen kanta ere, Jilgueroarena, ea gero arratsaldean denbora ematen didan jilgueroeri eta bestelako fringilidoeri buruz berba egiteko, ze komentatu nizuen egingo nuela, eta noski egingo dudala. Hemen berriz ere, zikoina. Lehengo egunean, bueno, badira ja pare bat aste, egunero jotak dabilela, eta nik uste ja arrautzak jarrita dituztela edo jarri barri, eta ez dakit emea ez dagoen ja arrautzak inkubatzen. Ez dakit beraz hau zikoina arra den, baina justo saioa bukatzen denean aterako naiz horra habia daukan lekura eta begiratuko dut eta ea ateratzen ditudan argazkitxo batzuk zuek ikusteko. Beitu, ze lasai zikoina hau. Bizkaian zabaltzen ari den zikoina. Durangon aspalditik, Zornotzan ere, Mungian, Plentzian, bueno, Urduñan bai, Urduñan, askok egiten dute. Besarkada bat ere Mundakara arte noski. Eta jarraitzen diguzuen leku guztietara arte, gu geu hemen Urdaibaiko biosfera erreserban gaude, eta hemengo herrietatik ere jende askok jarraitzen digu, jende askok. Eta bueno, nik esango dizuet ezagutzen ez dizueneri, erreserba hau hurbil zaitezte. Eta hemen aukera izango duzue disfrutatzeko bai naturarekin, bai kulturarekin, noski gastronomiarekin. Holan pare bat egun, 3-4 egun pasatzeko leku paregabia. Beraz, danok gonbidatuta, orain momentuan entzuten zaudeten Euskal Herriko jente guztia, hurbil hurbil daukazue, Euskal Herriko edozein puntutatik asko jota ordu terdira, bueno, batzuk apurtxo bat urruntxoago ere, ze Tuteratik etortzeko eta ba, gehiago kostatzen da, baina bueno, ordu pare batetan heltzeko. Eta galdetzen digute basateak ere, ontxe erruten dabiltzan, da bai, arrautzak errun dituzte uretariko askok, eta ia txita jaiotzen ari dira. Atzo bertan, auzokide batek komentatu zigun, ba, errepidetik zehar zegoela basate eme bat, atzetik 8-9 ahatetxo zeramatzala, eta aber zerbait egin behar zan, da esan genion ezetz, lasai egoteko, ze padurarentzako bidea aurkitzen dagoen, da, ibiliko dela, ze normalean hemen basateak, hemen inguru honetan ibiltzen dira, baina hemen arra, basate har bat, baina habiak egitera sarritan hurbiltzen dira basoetara, inguruan dauden basoetara, eta batzutan errepidea ere gurutzatzen dute eta errepidearen beste aldean egiten dute. Eta gero, noski, ja, txitak urtetzen direnean, edo paitatxoak urtetzen direnean, ba, padurara bueltan etorri behar eta errepidea gurutzatu, enparantzatik pasatu, jentearen inguru guztitik, baina, bueno, normalean iristen dira hona ere. Orain gainera, fijatuko zarete batez ere, basate arrak daudela. Hemen beste bat. Eta emeak gehienak daude habia kontuekin. Ze arrak ez dute laguntza askorik ematen, behintzat. Abia kontuetan, beitu, hemen beste... Ah, ez, beitu ba, hemen bikote bat. Ba, berandu ibiliko da, edo agian ere izan daiteke habia egin eta zapuztea, Eta beste erruraldi bateri itxarotea. Gaur mikrofonoari ez diogu kasorik egin, baina hortxe okil berdea ere fondoan zozoak, txilinporta ontxe, eta beitu, ja, etorri zaizkigu. A ber, suposatzen dut egunotan ikusiko ditugula txitak, Hola, nahateñoak. Eta hementxe, ja, Paduratik etorri zaizkigun limikolak, egunero egunero etortzen zaizkigu marearekin. Hemen kuliska zuria. Biluriko, Claro galegos, Gamba berda, katalanez da artxibebe, claro, euskera, oi, gazteleraz. Oso, oso polita. Orain ere igel berdeak entzute dituzue abeslari. Eta gaur ere, apa beitu ze polite, beleak, bele bikote bat, hemen. Irlatxotik, ba, beraiek ere gauzak arakatzen, da begiratzen, oso hegazti kuriosoak direla. Eta, bueno, inteligentzia maila izugarria daukaten hegaztiak. Jo, bat, joan zaigu. Ez dakit ba, kamerarantza hurbildu da, begiratu egingo dut, a ber. Bai, beitu, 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 beitu. Orain disfrutatuko dugu bele batekin. Badakit jende askori, grazia askorik ez dio egiten, baina bueno, dator zerbait dagoen ikustera, a ber, geldi egoten dan. Eta ikusiko duzu zelako lumaje distiratsua eta polita daukan. A ber, ikusten digun. Ze kameratik 3 bat metrora dago. Txe, janaria ere zerbait okertu du. Ikusi. Ahí ba, bai, inurritegi bat. Beitu, beitu, beitu nola jaten dituzten. Bueno, inurriak gabe, seguruenik jaten dabil, bai, beraien arrautzak. Beitu, zelako, eta hankatatik igoten die, eta oin buruan gainean, bueno, baina lumaje horrekin ez zaizkio sartzen da, beitu, inurritegi batetan oso oso irudi politak belea, inurrien larbak jaten, ointxe begietatik, buruan, danetik dauzka inurriak, baina hortxe segitzen du, larba horiek jaten eta inurria noski. Uf, hankateatik igotzen, ahi ba, joan zait. Baina oin beste leku baten, baina hortxe ikusten duzu, bai, pikatzen diola. Noski, inurriek ere koska egiten dute. Baina, beraien larbak gozo egoten dira. Eta, beitu, beleak ere jaten dituzte, okilek ere, okil berdeak batez ere jaten ditu, pila bat. Eta lipitzuliak oso elikagai zabaldua da. Ui. Ni baino azkarragoa da. Baitu, orain daukagu, uf, kameraren azpian. Ez dakit, baimenduko digun ikustia ere. Ai. Oin ez, oin beitu, kamarak ere buelta ematen dit. Ze daukan angelua guztiz desberdina da. Detaile guztiarekin belea. Hemen ikusten dugu, benetan polita. Opa! Eta salto eman du, baina baitu, gauza interesgarriak ikusi ditugu, hemen bertan inurritegi bat nola apurtu duen. Eta hortxe ibili dan iñurrien larba horiek jaten, ez da? Gauza interesgarria gaur belearena ikusi duguna ere. Eta, ai, ez, barkatu, hortik pasatu gara. Ono, etorriko gara beste laguntxo batzun bila. Eta hor dabil Vicente eta Axente eta berbetan badago aplikazio bat, Xenocanto deitzen da. Bueno, ez da aplikazio bat, da web orri bat, Xenocanto, benetan aholkatzen dizuet, ze hantxe agertzen dira hegazti pilo baten doinuak, denenak esango nuke, eta galdetzen digute ea posible den deskargatzea, eta bai, posible da, eta hortxe egoten da botoi txikitxo bat, eta bai. Eta hemen belea eta kuliska zuriak alboan, hortxe, artxibebe, claro. Eta salto batetan beitu, a ber, ez dan joaten, eh? Hortxe, goiko janlekuan, arabasoso beltza, ja azkenean beltza dala onartu dugu, arabasoso beltz polit bat, hortxe janlekuan, eta oraintxe kurloia edo txolarrea, hormatxoria, paretatxoria, euskaraz hainbat izenekin, gorrion, eta estornino negro, gazteleraz. Apa, joan da, eta hortxe gelditu da txolarria. Eta kaskabeltza. Kaskabeltza ere hurbildu da horra, janari bila. Egunen baten apurtxo bat bete beharko dizkiet. Eta horri, noiz behin egiten dugun bueltatxoa janlekuetara. Baina, orain goazen jarraitzera. Ze beste goizean ikusi ditugun beste hiru kide ikustea nahi ditut. Hortxe gazatea. Eta hemen irlatxo honetan, ui, barkatu. Ia oraindino aktibo jarraitzen duten edo gelditu diran. Basate arra hor ere, atzean basate eme bat. Eta hemen, hurbildu gaitezen, zertzeta bikote bat, basatearekin noski. Horre, zertzetak ere ja nik uste dut hemendik gutxira. Ah, ja, utziko gaituztela, ze normalen iparrean egiten dute habia. Eta oin momentuan ez dakit nora joan diren, istingorren crow, bai, erroia. Erroia uste dut ingelesez raven dala, edo beletzarra. Belea crow. Uste dut, Eta hurbildu gaitezen, ze, ah, hombre, hemen agertu dira. Hemen dauzkagu, ez dakit hau dan, ez dut uste, ze hanka badago jopeta zuri bat hanka apurtuta, eta lehen ikusi dugu. Hemen zankaluze bikote politxe, ontxe bat. Uste duzu zelako hanka luzeak dituzten, ontxe hurbilduko gara nora joan diren, eta lertxuntxo txikia. Carrion Crow. Oso ondo. Cornela eta Corvo Pequeño. Cornelia eta Corvo Pequeño. Eta oraintxe kameran beste hegazti polit bi. Beitu, hortxe, amilotxa etxetxoan eta txorrua edo berderoia hor behan, ontxe gorantza igon dena. Amilotx benetan polit bat, urdin-urdina, ikusirik ez zuen, eta orain kaskabeltza. Hortxe momentuan hiru espezie, amilotxa kaskabeltza eta txorruak bi. Hau ere noiz behinan ikustekoa. Bai, Albertok esaten digu Raven handiagoa dira, bai. Cuervo esaten diogu guk, gazteleraz, Raven horri, beletzarrari edo erroiari, eta beleari. Ahí ba. Ui, gauza kurioso bat ikusi dut, baina kendu egin dut. Buztan gorri bat etorri da janlekura, baina joan egin da. Eta beleari, crow, korneja, esate zaio gazteleraz. Korneja eta cuervo ez dira berdinak. Korbidoak dira, baina ez dira berdinak. Saiatu behar naiz, a ber, aurkitze ditudan. A ber, buelta emango dut. Hemen, bai, buah, zelako lujoa. Ikusiko duzu ontxe, ze ondo ikusten diran, hurbil hurbil iztingorrak. Txan, txan, detaile guztiarekin ikusteko aukera, ze kamararen azpira etorri zaizkigu. Ematen du konturatu direla ikusten gabiltzala. Edo begiratzen gabiltzala. Beitu ze iztingor edo mingor polita. Normalean oso zailak ikusteko beren kamuflajea dala eta. Hainka horiak, beitu zenbat jaten duten, eh? Eta detaile guztian ikusteko aukera ematen digu kamararen zoom honek. Hortxe. Up, martxa eginda. A ber, jarraituko dutzagu. Ematen du konturatu egiten dirala. Eta kamera ez da mugitzen, eh? Zooma mugitzen da bakarrik. Ah, bai, hortxe dago, bata uretan. Bazen uretan dagoena ikusten. Eta ikusten duzu hor, nola? Dagoen hor, jan, da jan, da jan. Bere moko luzeakin. Atzo hitz egin genuen bere lehengusinari moduan. Bai, eta gure kideak esaten dugun moduan, aukeratu dezakezu hor erremintetan, edo konfigurazio horretan, kalitate handienekoa, 720koa. Eta hortxe ikusiko duzue, kalitate guztiarekin eta detaile guztiarekin, hegazti polit honen detaile guztiak ikusiko dituzue. Hurbilduko gara beste bat zegoen hementxe, hurbilago. Hortxe oso lumaje. Beti esaten duen, hegaztiak marroiak ematen dutela sarri. Ai, ba, zelako, ez dakit zer jan duen, baina zizare potolo bat ikusi da jaten, oraintxe. Baina dauzkaten diseinuak dira izugarriak. Eta hor buztan hori, orain ez da ikusten, ez da, baina zabaltzen dutenean da, buah, abaniko polit bat. Okila atzetik entzuten dugu. Bo, zozoekin, da txepetxakin eta txantxagorriekin batera. Eta goazen ikusten, aber, beste zerbait jaten duen, eh? Fijatuko gara hurbil hurbiletik. Eta hemen animali hauen mundua kuxkuxeatzen oraintxe momentuan denok, bueno, buaier hutsak egin da. Hortxe ikusten da zer jaten duen. Ateratzen ditu ornogabeak horrelako koleopteroen larbak, zizariak, batzuk potolo-potoloak. Ontxe beste bat jan du. Eta bere moko sentikor, sentikor, sentikor horrekin hortxe ibiltzen da. Janari bila. Egia esan, bai, irudi politak eskaintzen dizkigunak mingor honek. Edo iztingor honek. Noski orain, beitu, hor ikusten dira lurrean koleopteroak, hemen goian ikusten dugu, hurbilduko gara, inurrien artean, ze noski, inurriak ere, baina inurriak ez dut uste gustatzen zaizkionik. Agian, inurrien larbak bai. Baina hortxe ikusi dira, beitu, hemen daude, beitu zenbat koleoptero ikusten diran, bizitzaz beteta dago, Padura eta belardi hauek, hementxe hurbilduko naiz, hemen erdi-erdian, hortxe dago koleoptero bat, orain geldi dago, hortxe bestea mugitzen da, eta noski, hortxe ikusten dira. Eta horiek guztiak, beraien larbak eta lurrean jartzen dituzte. Hortxe daude, ez dakit krisomeliden antza edo daukate, baina hortxe. Brillante, kolore brillanteekin. Eta hemen noski hegaztiak euren bila. Eta nik irudi hauekin nik gero arte esango deutsuet. Eta gaur arratsaldean berriz ere nahi baduzue bat egin, hementxe saiatuko naiz puntual izaten eta gaur behintzat mikrofonoa martxan jartzen. Ze gaur hasieran ahaztu egin zait mikrofonoari martxa emotia. Beitu, hemen bestea geldi-geldi. Eta urruntzen baldin banaiz asko, bueno, mugitzen ez baldin badira, mugitzen ari direlako bestelan, bueno, kamuflaje zoragarria daukaten hegaztiak. A ber, bestea, hiru ibiltzen dira normalean, baina orain bat ikusteko, bi ikusteko aukera, baina ez dugu eduki. Gero arratsaldean saiatuko naiz berriz ere topatzen, a ber, leku berdinen jarraitzen duten. Eta seguruenik arratsaldean beste eguraldi mota batekin, baina baita ere saiatuko gara irudi politak zueri etxera arte eramaten. Hemendik Urdaibaiko biosfera erreserbatik. Beraz, gero arte danori eta arratsalde on bat izan daizuela.